hasieran emango dut sarrera moduan, orokorrean, gainera gaur pensatu dut 200 urte baino gehiago feminismoa jotzen, eta nik uste dut horregatik gaudela gaur Lier eta ni hemen, osea, feminismo izan dalako, ni urte asko daukaia, eta 60 hamarkadan, 80 hamarkadan feminismo bizi nintzen, hola, eta orain berriro aurten oso berezia izaten ari da, oso sorpresa, eta nik uste, gaur nik egingo dudala da, azpimarratu momento berezi batzuk, feminismo 200 urte hauen zehar, teoria eta praktika mailan, eta generoari buruz, zer den genero, sistemas de genero, eta hori lotu kultura desberdinaren asuntarekin nola heldu kulturari, eta gu Etiopia edo ONG bezala nola ikusi ez halako gauzak. Nire ikuspuntua emakumeen osasun egoeraren inguruan hitz egingo dut, doala 3 urte ikerketa bat egin nuenan, eta pixkat hemengo espazioetan zabaltzeko aukera hau edukitzeak oso importantea dela iruditzen zait. Beti bertakoaren ikuspuntua izaten da, baina kanpokoa batzuek alde batera uzten dute edo ez dute ikusi nahi izaten. Bai, egia esan, gure egin beharran han dagoena ezagutu eta hemengo ikuspuntua hangora egokitzen saiatzea izan beharko da. Kultura desberdina dira, baina badaude ere berdintasunak. Zan nahi dut, beti azpimarratu dugu antropologiatik desberdintasunak, baina berdintasunak ere badaude. Baina nik uste dut genero ikuspegitik azpimarratuko dudala da, azpiegiturak, instituzioak eta kultura, baloreak. Eta mandato kulturala horiek nola egiten gaituzte, eta nola behartzen gaituzte askotan nola izatean. Hori da, nik uste dut genero ikuspegitik eduki behar direla kontuan, instituzioak eta desberdina direla. Eta gero, azpimarratu hori, tresna bezala, gu genero sistema edo genero erlazioak asko erabiltzen dugu ikusteko momento konkreto batean eta toki konkreto batean zenolako harremana, zenolako instituzioak, zenolako kultura, zeren gu ere beti aldatzen ari gera eta gu ere ez gera berdin duela egun urte edo gaur. Orduan hori ez azpimarratzen da genero ikuspegitik, antropologiatik eta beste disiplinatik ere, kritika baldin badira eta feminista baldin badira, noski.